Kaixo guztioi, bideo honetan, urte honetan, 1996ko irailean agertu zen ariketa bat egingo dugu, izango da lehen egingo duguna eremu elektrikoari buruz. Esaten digute bi karga puntual ditugula puntu hauetan, 0,0 eta 5,0 puntuetan, zentimetroetan ematen digute, beraz, unitate bakoitza zentimetro izango da. Eta hauek finko daude, bale? Hemendik ez dira mugituko. Eta eskatzen digute kalkulatzea eremu elektrikoaren modulua, norabidea eta norantza edo norantzkoa 10 P puntu honetan. Beraz, eskatzen digutena da kalkulatzea eremu elektrikoa hemen. Dakigunez, eremu elektrikoa lortzeko bi karga izan da, alde batetik kalkulatuko dugu honen eremu elektrikoa, ondoren beste honen eremu elektrikoa, eta azkenik bien arteko batuketa vektoriala egingo dugu jakiteko zein den hemen daukagun eremu elektriko totala. Esan bezala, eremu elektrikoa kalkulatzeko, eremu totala, alde batetik eremu bat kalkulatzen dugu, gero bestea, eta gero batuketa vektoriala. Bakoitza kalkulatzeko horrela egingo dugu. Eremu elektrikoaren vektorea izango da modulua, bider, vektore unitarioa. Alde batetik kalkulatuko ditugu moduluak eta bestetik vektore unitarioak. Modulua kalkulatzeko adierazpen orokorra erabiltzen dugu, ezta? Eremuarena K, bider karga, zati, distantzia karratura. Kasu honetan, Karen balioa hau da, hemen jartzen dugu Q bat, bai? Ariketak ematen digu datu bezala hemen goian, eta hemen kontuz, horrelakoetan beti okerrak, hori akatsak izan ditugu. Beitu, Q bat kargaren posiziotik P puntura daude 10 zentimetro, batzuetan hemen 10 zentimetro karratura eta ariketa oso bat sartu. Ezin dugu hemen sartu zentimetrotan, sartu behar dugu metrotan, zergaitik K konstantaren balioa metrotan dagoelako jarrita, beraz hemen beti metroa jarri behar ditugu. 10 zentimetro metrotan da 10 ber minus bat, eta gero karratura egiten dugu. Ematen digu minus 45 bider 10 berriru, jartzen badugu notazio zientifikoan, horrelako zerbait geratzen zaigu, eta goratu eremuaren unitateak direla Newton satikulon. Berdina egiten badugu bigarren kargak sortzen duen eremuarekin, dana da berdina, distantzia hau izan ezik zergaitik. Distantzia hau ez dira 10 zentimetro, 5 zentimetro, eta hori metrotan adierazita da 5 bider 10 ber minus 2. Hemen, hain zuzen ere, hemen jarri duguna. Kalkula eginez gero, hau lortzen dugu. Eta orain, gauzatxo bat, norabide vektore unitarioekin. Vektore unitarioak kalkulatzeko aurreko bideo baten azaltzen genuen, zelan egin bar zen, menaska, idatzeko utaskar, zelan vektore unitarioa kalkulatzeko erabiltzen genuen vektorea zati modulua, eta horrela lor daiteke baita ere. Baina, norabide vektoreak iz ardatzean edo i ardatzean badira, azkenean norabide vektore izango da Q bat kargatik P puntura doan vektore unitarioa. Nola iz ardatzaren gainean erortzen den eta da eskumara izango da bat 0. Izango bazen eskerrera izango zen minus bat 0. I norabide vektorean honetan vertikalen izango bazen izango zen gorantz 0 bat eta berantz 0 minus bat. Zer nahi dut honekin? Agertzen zaigunean vektorea ardatz baten gainean, bai, aurreko ariketan egin genuenean esen vektorea ardatzaren gainean jausten baizik eta horrelako zerbait, eta hor bai egin bar dela prozedura hau, baina ardatzaren gainean jausten denean da edo bat 0, edo minus bat 0, edo 0 bat, edo 0 minus bat. Eta adi egoten bagar horrekin, kasu honetan nola biak diren eskuinera, daukagu bat 0 eta bat 0. Ja dauzkagu moduluak, bai, hauek biak kalkulatu ditugu, eta bestetik dauzkagu vektore unitariak, hauek biak, beraz zuzenean kalkulatu alditugu hauek biak, eta gero, haien batuketa egin. Horrela geratzen zaigu E bat, da modulua bider norabide vektorea, bai, ikusten duzuenez eremuak bakarrik izango du osagaia horizontala, isa osagaia, ezta? Bai, azkenean nola karga hemen dagoen eta puntua hemen, eremua izango da edo eskuinera edo eskerrera, baina inoiz ez gora. Berdina gertatzen zaigu bigarren eremuarekin, bakarrik daukala isa osagaia, ikusten duzuenez biak dira negatiboak, ez nahi du eremuak izango direla eskerrera. Zergaitik, nola hauek karga negatiboak diren, eremua erakartzera eramango du. Eremu totala kalkulatzeko egiten dugu vektore hau gehi vektore hau, vektore hau gehi vektore hau, eta maitza da alde batetik batzen ditugu is osagaiak, eta bestetik batzen ditugu i osagaiak. Zer gertatzen da, i 0 eta 0, 0 emango gotela. Hau gehi hau, kontuz hau dela 10 ber lau eta hau 10 ber 5, ondo jartzen baditugu eta batuketa egiten badugu, hau lortuko dugu, beraz gure eremu totala izango da urrengoa. Hemen daukagu modula eta baita daukagu norabidea eta noranzkoa, zergaitik vektorea ematen dugulako. Aurreko bideo batzuetan komentatu dugun bezala, vektore bat adierazi aldugu parentesin artean bi osagaiekin bereiztuta, edo baita ere jarri aldugu i eta j vektore unitarioak erabiltzen. Kasu honetan, hemen dagoena atzetik jartzen badiogu i, onartzen dugu hau guztia izango dela
norabide horizontalen eta gainera bere norabide negatiboan. Beraz, eremu elektrikoa irudikatzekotan horrelako zerbait izango zela. B atalean esaten digute, 10^-9 karga duen partikula bat eta baita ere bere masa ematen digute. P puntutik askatzen badugu, hau da bera hasierako abiadura 0 izan da, bai, eremu elektrikoek ikusi dugunez erakarriko dute, ezta? Beraz karga hori eskerra egingo du. Bale, karga hori Q puntutik pasatzen denean zein izango da bere abiadura. Eskatzen dutenean abiadura eta horrelakoak argi izan behar dugu energia mekanikora, energiara joan behar garela, intzuzen ere energia mekanikoaren kontserbaziora. Gravitatean antzeko gauzak egiten genituen, bale? Hemen ezin ditugu indarrak kalkulatu, mugitzen denean indarra aldatzen delako, horrelakoetan beti energia mekanikoaren kontserbazioa. Eta energia mekanikoaren kontserbazioa esan nahi du, energia mekanikoa P puntuan eta Q puntuan berdina izango dela. Esan bezala, energia mekanikoaren kontserbazioa alde batetik daukagu P puntuan izango dugun energia mekanikoa, Q puntuan izango dugun energia mekanikoa, hemetik askatzen dugu karga bat, positibo izango dena, hemetik askatuko dugu karga positibo bat, eta igituko da norabide horretan eta norazko horretan. Kontua zein da, energia mekanikoaren kontserbazioa, berdina, hau da energia sinetiko, energia potentziala, hauek P puntuan, eta berdina, energia sinetikoa eta energia potentziala Q puntuan. Onarte da, orain egin ditugun ariketa guztien modukoa. Zein da arazoa? Arazoa da, energia potentziala P puntuan eta energia potentziala Q puntuan kalkulatu behar direla. Zergaitik, karga honek eragingo dio energia potentzial bat honi. Karga honek eragingo dio energia potentzial bat honi. Beraz, P puntuan karga honek daukan energia potentziala batu behar dugu. Alde batetik honek eragiten diona eta bestetik honek eragiten diona. Eta gero, Q puntuan daukagun energia potentziala jakiteko berriz ere ikusi beharko dugu zein den hemen dagoenean izango duen energia potentziala honen eraginez eta hemen dagoen energia potentziala honen eraginez. Beraz, energia potentziala adierazpen labur bat izan beharrean dira bi adierazpen laburren batuketa. Esan bezala, energia potentziala izango da. Energia potentziala P puntuan lehenengo kargaren eraginez hau da adierazpena, energia potentziala P puntuan honen eraginez hau izango da, eta biak batzerakoan jakingo dugu zein den energia potentziala P puntuan berdina Q puntuarekin. Kalkulo egiterakoan, hemetik adierazita, K, hemen agertzen dira, Q bat izango da Q bat kargaren balioa, Q bi kargaren balioa, baina kasu honetan nola bi diren berdinak ez dago arazorik. Bestetik Q eta Q dira 10^-9, da karga txikiaren edo karga indarra pairatzen duen kargaren balioa, eta hemen R bat, eta azkenean da R bat eta R zergaitik P puntura lehen egin dugunaren berdina da distantzia Q bat puntutik P puntura, eta Q bi puntutik P puntura, eta hau da distantzia. Kalkula hau eginez gero, hau da lortzen dugun energia potentziala P puntuan. Kalkulo berdina eginez gero Q puntuarekin, goiko gauza guztiak berdinak dira, bai, aldatzen den bakarra dira distantziak, Q bat puntutik Q puntura daude 8 zentimetro. 8^-2, Q bi puntutik Q puntura daude 3 zentimetro. 3^-2. Hau egiterakoan, hau da lortzen duguna. Adierazpen honetatik abiatuta, goratu P puntuan gure kargaren abiadura 0 da, hortik askatzen dugulako, beraz, hau, baltzati bi MVQ karratu, izango da, hau, hau, eta hau da hemen adierazita dagoena, baina hauek biak izan dira oraintxe bertan kalkulatu ditugunak. Beraz, biak diren 10^-8, ateratzen dugu faktore komun bezala, eta hau da egin behar dugun kenketa. Hau egiterakoan ateratzen zaigu 712. Beraz, batzati bi masa bider VQ karratura, ematen digu hau, orain egin behar duguna gauza bakarra da, VQ askatuta, masa zatitzen doa, batzati bi gora doa, goratu masa direla 5 miligramo, 5 miligramo kilogramotan da 5^-6, egiten du erriketa, hau geratzen zaigu, errokarratua, eta notazio zientifikoan adierazterakoan, Q puntuan gure partikulak izango ditu 1,99 metro segunduko abiadura. Eta honekin ja bukatutzat emango dugu azterketa.